eta honen helburua beti izan da antzerkia eta gazteak harremanetan jartzea. Bai interprete bezala, bai sortzaile bezala, baina baita ere ikusle moduan ere. Orain arte bezala mantentzen dugu antzoki zaharra, 5 antzezaznekin, Lugaritzen ere izango dira, baita ere Egiako gazte eszenan, eta berrikuntza bezala Kontadores gazte zentroa izango da. Garrantzitsua da ez bakarrik antzerkigileak edo antzerkizaleak bultzatzea, baizik eta kontsumitzaileak, antzerkia ikusi eta kontsumituko duten horiek pixka bat indartzea eta sortzea. Nik uste dut hori lortzen dula baita ere gazte antzerki topaketak.